Makina baino gehiago da, emakumea gizakia da. Zezu makina baino gehiago da, emakumea gizakia da. Gauza bakarra buruan badaukazu, amikugarri bat dezakezu. Gauza bakarra buruan badaukazu, amikugarri bat dezakezu. Begira, eskaparitik asketak, zuzendu lezake multinazional bat. Begira, egun irakaslea da, berak irakasten dizu etorkizuna. Begira, egun erizaina da, bera zainduko digu geure bizitza. Begira, egun militantea da, arazoak badira dago barrikadan. Baina zaituzet emakumeak, gizona baina argiagoak dira. Baina zaituzet emakumeak, gizona baina argiagoak dira.